Johar Galdeano dugu platoan gaur. Soinu teknikaria kontzertuetan askotan dago hor magia sortzen. Eta oso maskulinoa den mundu honetan baditu anekdota pila bat partekatzeko gurekin. Beraz, goazen berarekin hitz egitera. Ongi etorri, Johar. Kaixo, zer buz. Ni ongi, zu, urduri, ez? Ben urduri, bai. Normalean kamera atzean, zaude, ez? Bai. Eta orain aurrean. Aurrean. Baina, nik uste gai honi buruz ere hitz egiteko, justo, kamerak piztu baino lehen egon gara hizketan, ez? Eta garrantzitsuak direla ere soinu edo irudi teknikariak, ez da? Emakumezkoak, ze beti oso mundu maskulinoa da, ez? Bai. Eta ez dakitzu nola sentitu zure mundu horretan, edo nola sentitu duzun kristalesko sabai hori mundu horretan? Badaude kristalesko sapaiak, baditut pertsonalak eta gero kolektiboak ere bai, ez da. Pertsonala hasiera-hasieran lehendabizikoa izan zen amarekin, unibertsitatea utziko dut, eta hau ikastera jarriko naiz. Eta gero, lehenengo sapai nagusia nik ikuste dut izan nuela eskolan bertan. Ginen 19 gelan, eta ni neska bakarra. Orduan betikoa, ez? Ingo ditugu lana bikoteka. Ostia, dena mutilak eta, aurkitu behar duen mutil bat inork baino arinago bikoteka lan hori egiteko. Baina, lortu nuen eta oso gustura bukatu niten ikasketak, asko ikasi nuen, eta ikasketa bukatu eta jarraian. Nekien nik lana izan nahi dudala, kontzertuetan lan egin nahi nuela, eta hemen nago. Urte borro bat zen ondoren. Beraz, interesgarri, sabaia ezen hasi mundu profesionalean, baizik eta askoz ere lehenago. Lehenagotik. Zer zinen ikasten hori baino leheno? Nik ez, batxilergoa bukatu eta unibertsitatera sartu nintzen. Hori, eta zer zinen ikasten unibertsitatean? Ingurugiro zientziak ikasten nintzen, urte bete egin nuen bertan. Eta banekien, hau ez da nirea, asko ikasi behar da, memorizatu, ez da gizer, nik asko zer eskulan gehiago praktikoak egiten ditut. Eta esan, FP bat egingo dut. Eta banekien musikalendik ikasita eta behin nintzen bilatzen, eta andoainen badago eskola bat soinu ikasketak egiten dituena, eta probatuko dut. Eta proba horretan izan zen deskubrimentu bat. Eta zesaten zuen amak, adibidez? Amarentzako gogorra izan zen, benetan. Hori, nire familian denak izan dira unibertsitarioak, eta unibertsitatea hor, hezkuntza sisteman ere badago ez, ikasi unibertsitatera joan asko ikasi eta zera. Titulitisaren kontua ez, bai. Orduan, aurre edo erakutsi behar nion, ez? Badago beste ikas mundu bat hor unibertsitateaz gain. Eta gainera balio duena, lanera bideratzen zaituena eta gustoko izan daitekena. Gainera badaude hori FP-ak zabalagoak dira, ez dira zentrauak, espezializate gehiago egon daitezke, baina ez da giniko oso gustora ikasi nuen, eta... Eta praktikoagoak dira, ez? Eta zuek esaten duzuna, ez? Ni praktikoagoa nintzen. Bakoitzaren ikasteko modua ez da berdina, ez? Hori da. Osa, bere kasuan izan zen gehiago, unibertsitatera joan ez zinelako, ez karrera hori edo ikasketa horiek egin zen dituzelako. Ez, izan zen hori, nola utziko duzu, gainera, heldu zarela ja behin onaino, da nik ja behi baina. Ez da nire agostut nahi, ez da tor nire ikaske prozesuarekin bat, eta horri izan nuen lehenengo zapaia. Eta gogorra benetan, lehenengo zapaia familiaren aurka, amaren aurka, izan zen konbentzitu beharra. Eta gero klasean, nolako sentsazioak zenituzten, zenituen zu, ze bakarrez ginen, hainbeste mutilen inguruan edo nola sentitzen ziren? Izare badago, ez, ni oso lotxate izan naiz beti, orduan sartzen zara gela batera, ez duzu inor ezagutzen, gainera etxetik kanpo bizitzen jarri berri, gazte-gaztea, eta, dena mutilak. Eta ni oso lotxate, orduan zen. Egin behar dut, lotxak ja nire izaera gorde, eta zabaldu mundura, zabaldu gelara, ze benetan apostoa egin nuen, ez, abikasen edo, orduan. Eta, bildurraian, eta aurrera. Eta nola joan zen? Baituzu... Oso ondo. Bai? Oso ondo, egia zen, bai, Horitzaperenak. Elkartu ginen, kanpotik bertan bizitza jarri ginen 4-5 ikasle, eta egin genuen horrapurrak kuadrilla pinita bat. Eta bintzat, astean zer, beraiekin, eta oso gustora. Behintzat, ezen hain zaila izan. Ez.
zenez. Eta gero, lan mundura nola sartu zinen edo kostatu zitzaizun, adibidez, lana aurkitzea oso mundu maskulinoa delako edo ez? Bukatu nituen ikasketak eta gero egin nuen beste kurtso bat. Denbora librea nuelako eta kurtso horren praktiken bitartez sartu nintzen lanera. Eta baita ere praktikak egun batzutakoak izan ziren, justo garai horretan gainera lankide batek utzi zuen lana, eta jefeak esan zuen, bueno, hemen zaude, aukera daukazu, geratu nahi badozu, bai eskoborobila, fijo gainera, eta onartu zidan, eta jefeak beti egin du egia da, hasieran, bai sentitzen nuen, agian jarrera bai lantaldeagatik, edo gaztea nintzen, hasi berria, eta hor, kostatzen zitzaidala pixkat, izaera batik ere bai, hori izaera lotxatea orain mantentzen nuen. Orduan arrankatzea pixkat kosta, baina behin nire lekua eginda oso gustora. Lankideek behintzat oso gustora tratatu naute, oso ongi. Benetan babestuta sentitu naiz bizitzan laboral guztian zehar. Eta, adibidez, beti, faltan bota izan duzu, ez dakite, emakume gehiago zure lantaldean edo diferentzian amaritu den dituzu, igual gizonezko batek lideratzen duenean zera lantaldea edo bai lan egiteko modua edo emakumezko bat dagoenean hor. Bai, igartzen da pilo bat. Azteko faltan beti botatzen dute emakumezko bat. Pertsona ezberdinak ara, gizonak eta emakumeak ezberdinak ara, eta azkenean nire lanean pixu asko mugitzen dugu, altavosak eta pisatzen dute pilo bat, eta ni alde horretatik mugatuta sentitzen naiz. Badaude altavoz batzuk edo aparato batzuk gizonezko beraiek bakarrik eraman dituztenak eta nik laguntza behar dut. Orduan, hori ere ez daukat lotxarik laguntza eskatzeko, baina bai sentitzen naiz, hau zuk aldozu eta nik ez egatik. Baina hori, ikasten dozu eta onartzen ditut nire mugak hauek dira eta lotxagabe laguntza eskatu. Baina gero badago, zer pentsatuko dute, nik aldut eta honek ez, beti laguntza ez, badaukat hor buruan zurrumurru hori konstante, eta beste emakume bat egon balitz edo, agian gustorago sentituko nintzateke. Alde horretatik, ez horregatik bakarrik, baina badaude sororidade punto hori ez dut aurkitzen, ez dut bilatzen, ez da existitzen nire lanean. Noizbait, leheno hitz egin dugu honetaz, ni badakit erantzuna, baina noizbait hitz egin duzu haiekin, zure gizonezko lankideekin, emakume bakarra naiz eta horrela sentitu naiteke edo... Baina esan ez, nik ez dut hitz egin, baina beraiek ere ez didate galdetu zer modu zaude, zelan sentitzen zara, segatik zaude hemen nola jarrai dezakezu lan honetan gizon artean, egia da, ez lan taldean bakarrik, ez dinatuki gainean edo momentu oro dago testosteronaz beteta, eta ni emakumean ez, eta bai egartzen dut, eta egia da, inork ez dizegula galdetu, nik ere ez dut esan, baina ez dakidalako ere interesa dagoen horren inguruan. Egia da, benetako urkoak diren lankideek, detuatu lan egiten duten nirekin, ez? Beste bat banintz bezala, baina inork ez dit inoiz galdetu de... Hala, eta zergatik zer egiten duzu, emakume bakarra hemen, zelan da posible. Eta ez dut inorekin hitz egin, eta... ez dago. Eta zergatik uste duzu horrelakoak suertatzen direla, ez? Gustuak gizarteak inposatuak dira, edo benetan gu erabakitzen dugu nahi duguna, edo... Ez dakit. Egia da, lan honetan lanak berak dago gorra, orduan lanak berak botatzen zaitu ez balduzu... Erritmoa jarraitzen edo? Hori da. Lanak egiten du kriba zuk balio duzu zuk ez. Ez du sexuaren aldetik emakume edo gizonezko izatearren ez dago ezberdintasunik. Lan hau egin daiteke, edozeinek egin dezake, ez da behar gizonezkoa izatea lan hau egiteko, baina lana oso gorra da, ordu asko sartzen ditugu, gauez, jai giro batean eta zu lanean, beraz publikoaren aldetik aguanta behar dira gauza asko, eta ez bazara gai hori aguantatzeko lanak berak esaten dizu, honetarako ez duzu balio. Ez dago ezberdintasunik, ez baina gizona zara orduan zuk aguanta dezakezu, emakume izan da ez, kriba hori lanak berak egiten du, orduan niri bai pena, tristura pixkat ematen dit, zergatik ez dago emakume gehiago lan honetan, egin daiteke, lana bere egin daiteke emakumezkoa izan da, orduan.
Eta diozun kriba, ulergarria da, ez? Osa, behin lan munduan sartuta, hori lanak egiten du kriba. Baina, adibidez, esan duzun aleno, Andoainen ez zegoen inor, ez zegoen beste emakumerik zure klasean, eta hor, esenekien nolakoa zen lana, ez? Osa, kriba hori ez zegoen egin, orduan, zergatik emakume gutxi aukeratzen dute bideo hori? Ez dakit. Agian, kanpotik ere, kontzertuetara jaietara, denok joan gara beti gaztetan, eta fijau eskero ez dago emakumezkorik. Orduan, agian hor dago lehenengo pausua, erreferente falta, ez? Ez baduzu inor ikusten lan horretan emakumezko bat egiten, igual zuri gaztea izan da ez eizu okurridu egiten, lan hori egin dezaket. Orduan hor bai, erreferente faltak badaude pilo bat. Ez dago inor. Oso gutxi, nik ezagutzen ditut, esku batekin kontatzeko lain. Eta konsiditzen badozu inoiz juergan beraiekin lanean, ikusten duzu, neska bat. Ez badozu konsiditzen, ez daukazu inor referente moduan. Zuk ezagutzen dituzu orain, ez? Emakumezkoak... Ezagutzen ditu, biztez, inoiz hitz egin da, eskara ez dago atzetik lan talde bat edo WhatsApp talde bat edo ez dugu elkarrekin ez dago kontakturik. Baina badakit bagaudela, emakume batzuk bagaude. Eta uste duzu hori aldatzen ari dela? Hau da, emakume gehiago aukeratzen ari dituztela bideo horiek? Edo... Ez dut ikusten. Eta behira, praktiketako jendea urtero pasatzen den presatik, eta beti dira gizonezkoak. Batez ere, espezialitate honetan, ni kontzertuetan lan egiten dut, jaietan. Gero irratirako edo telebistarako ere soinu teknikariak existitzen dira, eta horra emakume gehiago doazela, zuzenekoetara ez. Zu gustuko dituzu zuzenekoak, eta argi zen neukan baita ere. Bai. Hori probatu nuen, gustatu zitzaidan pila bat, eta... Eta zergatik gustuko dituzu? Izan zen, lehendabiziko praktikak egin nituenean, milan biltegi batean lanean, ez da, ekipoak konpontzen, edo ikusten, txekeatzen ez da izer, eta bidali zidaten behin kontzertu batzuetara, eta egin zidan, kristun ilusioa de mikrofono bat entxufatu nuen, eta handik 5 ordura mikrofon hori martxan zegoela ikusteak, sortu zidan hemen olan, ala, ke guai, niregatik dabil martxan! Gero konturatu naiz ikasita, atzetik beste gauza pila bat egin behar direla, baina nik entxufatu nuen mikro hori eta ala! Eta horrezan nuen, ni hemen. Ez telebista ez irrati, ez ezer, ni hemen. Tipa horri entzute zaio nik entxufatu delako mikroak, ke guai. Eta... Holaxe. Eta holaxe. Izan zen, benetan, sortu zitzen lako emozio bat, ilusio bat, de wow, jazta. Eta adibidez, genero kuoten asunto orain ari da, asko horretan ez, kaina sartzen ez, genero kuoten asuntoarekin ez, aukeratzea emakume kopuru berdina ez, eta gizonezko kopuru berdina. Horri buruz, ze uste duzuzuk? Osea, kantitatea eta beti kopuru berdina egotearena funtzionatzen du, horrela izan behar da? Izan beharko litzateke, baina gero ez da erreala. Ez da bat ere erreala. Eta gero hor badaude bi errama ezberdin, bata da kuotak betetzea, ez estenatokira egotzen diren emakume eta gizonak neurri, kopuru berdina izatea, eta gero badago hor kolektiboko jentea, LGTBIQ+ asterisko kolektibo jentea. Orduan, nik ikuste dut askotan, bakarriko dugu kolektiboko jentea dena, eta horrekin, emakumeak kumplidu. Eta ez da horrela. Badaude emakume gehiago, badaude kalitatezko emakumea musika egiten dutenak, gainera, ez dakit, oso musika ezberdina, era askotakoa, ez da estilo bakarren enfokatuta, eta antolatzaileen aldetik askotan ikusten dut hori ez. Emakume gutxi, erdia nahita ere ez, eta askotan dira hori, kolektiboko jenteak hartzen dugu hemen travestiren bat, queerren bat, mozorrotuta beraien showa egiten, eta horrekin jazta emakumea beteta. Benetan ez da kumplitzen kuota hori. Festival handietan, estenatokira igotzen direnen 10% ere ez da emakumezkoa. Eta mundu mailan biztanlearen erdia gara emakumeak. Zer da, ez dago emakumezko musikaririk? Ez, egon badaude, eta asko gainera, eta kalitatezko musika egiten dutenak. Baina ez dira irtetzen, jendeak ez die deitzen. Ez dakit zergatik. Hori da beste histori bat.
Egon baldin badaude, zergatik ez daude eszenatokietan. Osea, ez dituzulako ezagutzen. Orduan igual, arazo bat dago, antolatzaileen aldetik ez baldin badituzu emakumezko musikariak ezagutzen. Bai. Eta nola hasi gaitezke guztiago aldatzen, Ez dago emakumerik, bila dezagun norbait. Ez da zaila, bagaude, danean, edo zein arlotan emakumeak existitzen gara. Orduan, badakigu, konstiente garen emakume, badakigu abaldatu behar dela, eta apurtu behar dela, eta hasi behar garela gizonezkoen gune horietan sartzen. Baina gizonek ere egin behar dute lanketa bat, ostia, denak gizona pagara, zerbait gaizki dago hemen, alda dezagun hau. Eta zaila egiten, nik nire arloan asko ikusten du, zaila egiten dela, asko ez direlako konturatu ere egiten, emakume bat dago, edo ala denak gara gizonak. Eta ez dutelako uste haien movida dela, ez? Bai. Baina gu ez gara hau aldatu, ez? Gu gara hau sortu dugunak, eta gu gara hemen egon nahi genuenak, ez? Orduan zegatik nik bilatu behar dute. Bueno, eske igual hor zaudezu eta hori sortu duzu, ez dakit errestasun guztia dituzulako hori sortzeko, ez? Claro. Baina bai. Bai, eta emakume talde batek berdina sortzeko ez ditu hainbeste errestasun, hainbeste, eta gainera ez dauka indarrik edo gorik edo azkenean borrokatu behar du hainbeste arlo ezberdinetan egunerokoan bertan ere. Gainera, gure denbora librean ere borrokan aritu behar gara, gure lanean ere borrokan aritu behar gara. Ostia, nekatzen da, bai burua batez ere, eta energia pilo bat. Beti puskatzen ibili beharra dena. Orduan nik ere nahi izaten dut ez batzutan, jazta, banoa, edozein gauzara, nahi dut lasai egon eta ezerretan ez pentsatu. Baina ez horre konturatzen zara, nire denbora librean ere izan behar naiz, emakume bakarra ze gustatzen zaidan hau da eta denak dira gizonezkoak. Zupa ez dut nahi. Batzutan ez dut nahi. Nola ikusten da, hori zure munduan dagoen emakume bat, nola irudikatzen da, zure uste, zein dira estereotipoak edo... Izan behar zara... Ez dakit nola irudikatzen den, baina lanak eragiten dizu horrelakoa izatea, ez? Jarri bazara gizonen parean eta jarri bazara arrotuta eta... Ni hemen nago eta nire hitzak balio du zureak beste eta albukarenak beste. Beraz, inposatu behar da zure hitza eta norbere izaera eta dena. Eta horrek aldatzen du, nire aldatu zidan pila bat lan honek. Izaera edo komunikatzeko modua? Bai. Hasieran hori oso lotxatia eta hemen nago ikasten ez dakiz zer. Baina, denborak aurrera joan ala, nila naizan gaztea, naiz hasi berria, orduan konturatu naiz, ni entzunal izateko oiukatu behar dudala, eta izan behar naizela oso zehatza, oso hemen nago, inposatu behar hori, eta gogorra egiten zait, ze izatez ez naiz horrelakoa. Aurrekoan ere politikari batekin honi buruz hitz egiten, berdina komentatzen zuen, ez? Hartu behar zituela, igual, bereak ez ziren eta maskulinoagoak, ez, edo sozialki maskulinoagoak ziren izaeraren, bueno, bai, ardatze edo batzuk. Bai, ezaugarri berezi batzuk hori. Bai, haiek berak kasu, entzun eta ari kasu egiteko, ez? Zaten zuen, eta honi ere, buelta bat eman martzaio, ez? Zergatik gu bihurtu behar gara... Gizon? Bai, ez? Bai, zergatik bihurtu behar gara gizonek entzun izateko, bai. Bai, eta hori tristea da, pixkat hori egin beharra, Bai, da gero badago ere, bai jarrerak, ez? Azteko, lanera bi pertsona jaten garenean, manita gizonezko bat, eta hasieratik gizona da jefea. Bueno, aldetuko dena ari, eta ez da izan, eta igual batzutan praktiketakoa da gizon hori, eta ez daki ezer. Hori geratu zaizu horrelako? Bai, nafaltzera joan, eta bat vegetarianoa da ez da izan, eta plater vegetan nire bana, eta ez bestea da, osea, la dieta nik ez dut ditarik egiten, bestea da, nik esan dizut, bestea praktiketan dagoelako, eta ez dalako atrebitzen, ez dakilako nola jokatu eta zera, baina, bera da vegetarianoa. Edo zin gauza, zerbait albadi baduzu eta zera, eta albokoa, ez, ni la jefa, ni nahiz hemen. Normalean jotzen dute mutilera nahiz, eta igual mutila praktikakoa izan, edo gazteagoa izan, edo...
dena delakoa. Baita ere hori antolatzen dutenak ere gizonezkoak dira, orduan nik uste dut beraien artean, gizonen artean badagoela feeling hori eta erraztasun bat elkarrekin komunikatzeko, eta orduan, neska bati galdetuko diote alba mutil bat egon da, mutilaren gana zuzenean. Bai, igual guri gertatzen zaigu berdina, baita ere, ez? Baina bai. Izan daiteke hori, pentsatuko dugu hori dela? Bai, nik nahi dut pentsatu hori dela, Baina, egia da, orain dela 13 urte hasi nintzen lanean honetan, eta bai, hasieran ikusten dituen jarrera batzu komentarioak, begiradak eta zera, gaur egun ere jarraitzen ditut ikusten, eta ja, ez nago praktiketan, ja enaiz hasi berria, enaiz gaztea, orduan, itxura hauek dira emakumea naizelako, eta ja oso argi daukat, eta oso konstiente naiz horren inguruan, orduan, nik, paso egiten dut, urte asko dira, eta, beste bat, baina albokoa ere konturatzen da, Joar, hori esan dizu, hori ez da izan, konturatzen dira haiek ere? Batzutan bai, eta gero, nik ja ez daukat lotxarik eta esaten dut, entzun duzu zer esan dira? Joda, bai. Osea, nik X bat jarriko dio tipo honi esan didanagatik, baina zuk ere jarri esan didanagatik, mesedez. Eta lagundu edo, bintzat, zu ere izan konstientini lankide bezala. Eta mugak jarri zu ere, nahiz eta zuri ez implikatu, ez? Zu ere muga horiek jarri behar dituzu. Karo. Azkenean hori, lankideen artean egon behar da sare hori eta egon behar da babes hori. Edozein gauzaren aurrean, bai da, nire kasuan emakumean naizelako jasaten ditudan jarrengatik, bai izan daiteke edozein gauza batik. Ze lanean hori bi pertsona baldin bagoaz, nik bera babestu behar dut eta besteak ni babestu behar nau, edozein jarreren aurrean, orduan. Horretan ere, igual ez ara konturatu baina, nik kontura eraziko dizut eta eragingo dizut zu konstiente izatea, nik hau jasaten dut, zuk jasaten ez duzunean. Zu adibidez, sartu zinen mundu honetan oso argi zeneukalako, ez? Gustoko zenuelako, eta baina adibidez, askotan ikuste gazteak garenean, ez dakigula zen egon ikasi, ez? Edo baditugu aukera pila bat, eta agian geratu daiteke, hori emakumezkoak, aukera hauek edo ez frogatzea. Bai, ezagutzen ditut emakumeak gainera. Bai, behin baino gehiagotan, baditut pare bat neska hor, ezagutu ginen egunetik esazen, nahiko nuke abikasi gure ustatzen zait pilo bat zuen giroa zelan zabiltzaten, baina gero, ezin dut, jakinda bakarrik gizonen artean egun behar zare lagun guztia, ena ez izaerak ez dituzten hori aguantatzen. Eta ez dut ikasi eta ez dabiltzan eta lanean. Eta bintzat niri pena ematen dit, ez? Dira oso neska indartsuak eta langileak eta finak eta dena, baina ezin dute. Eta horregatik, Bai. Eta nola aldatu daiteke hori, ez? Eske, beti nik saiatzen naiz hori hausnarketak egiten dituanean, nola aldatu daiteke hau, baina... Kontzientzia hartzen, nik uste dut hori dela helburua edo izan beharko litzatekeela bidea. Kontzientziatu emakumeak bagaudela, munduko biztanleren erdia emakumeak garela. Beraz, emakumeak gure bidea egin behar dugu, baina gizonek ere egin behar dute emakumeentzako bidea. Utzi behar digute, eta ez zindugunean egin edo ez daukagunean nola egin, laguntzeko edo zabaltzeko alfombra gorri bat jarri eta egin, utziko dizut. Zure begida egiten. Bintzat mugak ez jarri. Berezen nahiko gogorra da, egin beharra eta referente izatea eta lehena izan beharra, bintzat mugak ez jarri, oztoporik ez jarri. Baina horretarako kontziente izan behar da, bai neska eta bai mutilak hau aldatu beharra dagoela eta aldatu beharra dela, ja. Ez datorren urtean, orain aldatu beharreko zerbaitela. Orain esan duzu, atortxoa datorrela, ez? Festival nahiko potentea, ez? Ordu ugari dira hor jarraian, eta nola sentitzen zara hauetako festivalak baino lehen? Nola, ze sentsazio dituzu edo... Ni urduri jartzen naiz, Bai, ze presio ezberdin bat dago, ez dira herriko jaiak erromeri batean, volumen handiko lan bata, ordu asko, talde asko, pertsona asko, gainera data hauek neguan, hotzak, kalean, euria, elurra edozen gauza berta daiteke, errepidean ere ordu pioa sartuta gero, aurretik eta bai ondoren. Orduen ni urduri jartzen naiz.
benetan, gainera taldeak ere ez dira herriko taldeak, ja famatuagoa dira, exigentzia maila handiagoa dago, orduan zehatzago egin beharko lirateken lanak daude, eta ni oso urduri jartzen naiz. Da, gustatzen zaidena papelan idatzita eramatea da. Hau egin behar da, hau ez, hau bestea, bai. Eta herri txikitako jaietan asko zei lasaiago jaten naiz, Badira orduko apuruak ere antzerakoak, pilo bat, errepidan ordu asko ere, elurra hotz euria dena, baina taldeak eta giroa asko ere herriko jagoa izan da, lasaiago hartzen dut. Zerbait puskatu dela kontzertuan erdian, puskatu da. Atortzu baten da, igual, puskatu da, egatik bat. Bai, urduritasun horrek badaukat. Eta zara berriro ere, taldean emakume bakarra, ez? Bai. Esan diezu, hiru gune daudela, eta nire enpresan ni bakarrik nago emakumezkoa. Bai. Eta gainera ezian zidaten, bere garaian hasi nintzenean, Joar, mesedez, azkenean emakume bat, zorionak, eskerrik asko, bai. Jefeak oso konstiente ziren, neskaren bat, ia lortzen dugu, ia atorren, ezagutu eta lehenengo gunean esan zidaten. Nahi duzunan etorri lanera gurekin, probatuko dut. Ordan horiek ere bai dira, ez? Igual bidean behar ditugun... Liderra, jefeak, bai. Claro. Bai, egia da. Zure kasuan izan duzu nahiko sortea orduan, ez? Eta duzun profilekin. Bai, nik lantaldean egia esan enpresa birentzat egiten du lan, eta lantalde bietan oso gustora, beti sentitu izena ez bat gehiago, babestuta, ez dut inolako arazorik izan. Baina bai dago, ez kara bakarrik lantaldea, gero badaude musikari pilo bat, eta badaude beste teknikari batzuk, denetik. Eta hor, bai ikusten da. Adina ere oso... Bai, garrantzitsua da, bai. Hasi nintzenean eta orain egon da generazio aldaketa bat. Orduan konturatu naiz gaur egungo gazteak konstienteago edo zerbait badaukate, txip aldaketa txiki bat egin dutela. Eta konturatzen direla, hemen pertsonak daude. Ez da, lehen bai zegoen natuago emakume edo gizon. Bai, binarismo argiagoa zegoen, bai. Orain bai, bateratu da edo, pertsonak gara eta afaltzeko ordu bete behar dute, zer den, Eta ez da, igual bokata bat hor barik, soziedade batean jesarri eta isilean gustora gongo dira. Ni horretaz konturatu naiz, generazio aldaketa horretaz konturatu naiz, bai. Hori, konstienteagoa direla gazteak gaur egun plazetara lehenak heltzen gu garela eta azkenak joaten, beraz, ordu kantitate horretan zehar gustora gon gaitezen aleginak egiten dituzte eta gero gu ere entzuten gaituzte, etorren urterako jarri hemen ez dakiz Roberto goteko, eta bale, apuntatuko dugu. Eta lehen zen, bastakit, agian ere, Euskal Herrian musika mailan bizi izan duguna, ez? Rock radikal basko garai horretako azken printzak jasan izan ditut, hasi nintzenean, eta zen da sala bataia, egin behar dira, lau talde, gaue berdina, bakoitzak 3 ordu jotzen, ez dakiz zer, da zen, ze luzea, ez da bukatuko sekula. Eta horren baina orduak gero eta gutxiago dira, taldeek gutxiago jotzen dute, badagor kontzientzia sozial bat lanean dago jendea hemen. Ez gaude denok ongi pasatzera eta huergan eta horrek gauzak. Eta hori egia da eskertzen dudala. Seguro. Nik ere adinak gero eta gehiago daukat orduan. Bai, zazpiretan etxera bueltak nekatzen dute gehiago, lehen baino gehiago. Bizizan dituzu 13 urte hauetan anekdotaren bat kontatu daitekena, Kristalezko Sabai honen apurketarekin zerikusia dutena? Apurketa ez dakit, baina... Apurketa edo ez dela... Bai, mugak hor badaude. Nik uste dut, teknikarion bidea edo, gero denek ez dutela egiten, eta denek ez dakoaten nire ikuspuntu berdina, ez? Lehendabizi ekipoa montatzen ikasi, nola dabilen mundua ikasi, eta zera. Eta gero, helburuetariko bat izango litzateke, talde batekin joatea teknikari moduan, ez? Orduan ez duzu ekipori montatzen, heltzen zara taldearekin joaten zara, asko ordu gutxiago egiten duzu, gehiago kobratzen da, ez da, eta pausu hori egiterako orduan, azteko nire ez naiz asko alegin du, baina aldaketa hori bai kostatu zaidala egitea. Inoiz talderen bati esan nahi baldin baduzu teknikari moduan, joango naiz ni gustora nago zuekin, zuek nirekin ere bai, ez da izan, baina gero dei hori
Ez duzu... Ez dut jaso. Baina dei hori egin dute beste norbaiteri. Bai. Aha. Bai. Gero, beste batzuk ditu didate eta oso gustora jaten naiz beraiekin, Baina inoiz, baditut hor talde batzuk esan da, eta ez da inoiz erantzunik, bai, momentuan, bai, baina gero, urrengo egunean edo urrengo egunetan ez da dei hori jaso. Orduan, hor ikusi dut. Bueno, bai, izan daiteke hau zapai bat. Bai. Eta gero, arlo pertsonalean ere, bai, ez, kristalezko zapaiak, hori hasi nintzenean izan dituen, eta orain ere baditut, eta gero ere izango ditut, ez, arlo pertsonalean, amatasun gaia, edo bikote bateratzeko orduan, edo zera nik lana udan egiten dut, gehien bat, horre inautiretatik... Jaiak eta... Ni udan desagertzen naiz guztiz, guztaian lau egun ditut jai, esan nahi dut. Orduan, bilatu behar dozu oreka bat bizitza pertsonalarekin, ez da? Ezin dozu ez, norbaitekin elkartu edo ama izan, edo zera ez, baina begira, ni udan lanera noa eta etorriko nahi 3 hilabete barru zure bizitzara berriro. Bai, hori beste meloi potente bat da, ez? Nola gero, hori familia edo bikote edo sortzerako momentuan edo ama izateko momentuan nola eragiten gaituen lan baldintzak, ez? Bai, da gero, baditu lankideak aita izan direnak. Eta arazorik ez. Bueno, arazo, bai eta ez, baina ez daukate presio hori esan genezake de... Zute sentitzen. Bueno, hilabete bi barru etorriko naiz etxera, eta bueltatuko naiz aita izatera, baina bitartean erdi desagertuta nago. Bai, ze gero, ez da berdina, ez dakit emakumeok umea guk izaten dugu, orduan badago errekuperaketa bat, badago haurdunaldian zehar ere prozesu bat. Eta gero, ez azkenean. Eta gero hori da. Ez dela, umea jaio da eta hartu duko dut baja. Ja ez, bezki, igual nik haurdun nagoen momentutik bertatik hartu behar dut baja. Joan eta esan jefeari ez begira, haurdun nago, urte 2 barru bueltatuko naiz, ezin du lan egin. Aber ze enpresak onartzen dizun hori. Eta bajan nago, ez du lanera etorri nahi. Ezin dut nire gorputzak, ezin du lan hau izan ordu nagoen bitartean. Eta hori ere zapai bat, zapai bat, eta oso handia. Eta prozesu horretan izararen bueltaka? Ez, egia esan ez. Ez, baina... Baina baduzu presente, ez? Badoka presente. Nik konstiente naiz ezin dut ama izan, eta ez dut nahi izan, Baina izan nahiko bazenu, ez? Izan nahiko banu, badakit ere lana utzi beharko nukela, seguro. Edo behintzat, ez dakit eszedentzia bat hartu, edo ez dakit zerbait. Edo jefekin hitz egin dezu, honetan sartuko naiz eman nire denpora. Baina gero hor da gueltere, onartu behar dizute, Ez da, enpresa pribatuak dira, helburua kapitalismoa da orduen helburua dirua egitea da, ez dakit zer orduen. Ez dakit ze punturaino egongo lirateken prest bai jefeak edo bai ni. Gai honen inguruan hitz egiteko edo ardurak hartzeko, lo que sea. Bai, gauza asko daude aldatzeko, ez? Bai. Nik uste. Bai zuen munduan, ez? Mundu espezifiko horretan, oso maskulinoa dena. Bai orokorrean, ez? Gizartean. Zu nola ikusten duzu gizartean mendik, ezagit, 15 urtetara? Edo nola ikusi nahiko zenuke? Benetan gustatuko litzateke, ez? Kontzertu parekideak antolatzea eta herriko jaiak, emakume gizon orekatu horretan egotea, bizitzea. Eta gero ere ikusi nahiko nuke, gustatuko litzateke behintzat, publikoaren aldetik ere aniztasuna eta oreka hori bizializatea, ez? Lehen lerroan emakumeak dantzan egotea, erasorik gabeko gau bat pasatzea. Ez eukitea bat alboan Kristo Moskorrakin belarria jaten gau osoan, zeian bere lagunek ere ez diote aguantatzen. Hori gustatuko litzateke benetan. Benetan, ze gero nik eszenatokiaren atzealde bizi dut, baina ikusten dut publikoan nola eta bizitzen dut. Gainera, juerga giroan, ez? Orduan ikusten dituzu gauza asko. Eta konstiente naiz, ni oso konstiente naiz. Orduan ikustea kontzertu bat eta begira, lehenengo bost lerroan dauden guztiak gizonezkoak dira. Eta emakumeak non daude, begira, anatzean, dantzan, ilunpetan.
Eta segaitik ez hor lehenengo lerroan argiekin eta disfrutatzen eta jende artean anatzean bakarrik baino. Hori ere badago. Publikoa ere ez da orekatua. Ni batzutan egon naiz lehenengo hilaretan eta baitut oroitzapena, eta batzutan bukatu dut lurrean. Bai, eta belduraz beteta eta golpetua, eta hori ere bada jaiaren parte, da, giroaren parte. Eta niri gustatzen zait egotea aurrean, eta niri ere, baina ez dut inoiz emakumezko asko konbentziten aurrean egoteko. Ez. Baina bai, ez da, oraindik eran gauak ez dira seguruak guretzat, ez? Jai giroak ere ez dira seguruak, eta bai, gure tokia egitea edo batzutan, borroka konstante bat da eta batzutan nekatzen gara, esaten duguna baita ere, ez? Bai, azkenean, nire denpora librea da. Bai. Orduan, nire denpora librean ere borrokan aritu beharra... Bai. Zaila da. Eta gero hor dago beste historioak martxoaren 8. Martxoaren 8 da nik igartzen du pilo bat. Neska teknikari bakarra esango dut. Izatearren deitzen diate Euskal Herriko txoko guztietatik. Aiba! Joa, retorri, eske martxoaren 8. Ja, martxoaren 8 egun bat da, eta ni ere bat naiz, ezin naz 5 lekutara joan. Eta egun horretan maia korretzen diratzutaz? Bai. Eta ni konturatzen ez, otsaila erditik edo azten zai jendea deitzen da. Bueno, martxoaren 8 horbiltzen ari da. Bai. Eta hor badago, oso polita deritzot, ez martxoa 8 dela eta martxoan zehar egitea ekintza pilo bat, eta konturatzea, igual honetarako neskatenikaria ere ondo torreko litzateke. Baina urte guztian zehar egiten dut lan, nik? Claro. Eta hau da nire lana, ez daukat lan bat eta hobi moduan hartu, ez nik honetatik bizi naiz, orduan, abuztuko gauzetarako ere deitu. Balio dut baita ere. Eta feminismorekin zer ikusia ez izan. Bai, gero, dago hori, martxoan dauka sobredosis feminista bat izaten dut denagatik. Bai. Daukatzen dut superdosifikauta de feminismos de ikasi 2.000 gauza! Igual hori dosifikatu, sakabanatu urte guztian zehar, eta horrela urte osoa izango da martxoaren 8, urte osoa izango da feminista. Joar, gauza interesgarri asko plazeratu dituzu, eta azkeneko galdera bat egingo dizut, dela, ze esango zenioke ez mundu maskulino batera sartuko edo sartu nahi duen emakume bateri, ez? Animatzeko edo bultzada hori emateko. Egin dezala. Asko ikasten da. Asko ikasten duzu norbere inguruan, pertsonalki eta emakume ikuspuntutik, eta gero asko ikasten da gizonezkoek nola pentsatzen duten gizarte honetan. Eta benetan merezi du. Nik behintzat ikasi dut pilo bat. Zeintzuk diren mugak, zeintzuk diren nire mugak, zer aldatu nahi dudan, zer aldatu behar den, bai sozialki gizarte mailan eta baita ere arlo pertsonalean. Beraz, nik animatzen dut emakume guztiak mesedez egiteko nahi dutena, askeak sentitzeko eta libreak direla egiteko nahi dutena, benetan. Mila esker elkarriztagatik, eta ongi izan atortxun eta gainontzeko kontzertu guztietan. Mila esker zuri, gomendatzearren. Noski baietz. Ea lortzen ditugun esan dituzun gauza guztiak, hemendik 15 urtetara hitz egingo du. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.